Maia eta Marti, 6. atala lehen urratsak. Maia, Baionako baratze publikoko banku batean jarria da. Liburu bat dauka eskuetan. Baina inguruari begira pasatzen du denbora gehiago orrialdeak itzulikatzen eta irakurtzen baino. Iturriaren xuxurla entzuten du, bai eta baratzaren zokoan jolasten ari den haur baten irri eta malkoa. Soa hara luzatu du. Beste mundukorik deus ez da, ama gazte bat eta bere lehen urratsak egiten dituen ume potxoloa. Urgunetik ez da ageri neska lamutikoa den. Maiari berdin zaio funtsean. Amak hotsaz sustatzen du. Arren txiki, altxai burde hori. Maiak liburua pausatu du eta ikusgarria jarraitzeari ekin dio faszinaturik. Haurgarenak bezain, humanitatearen lehen urratsak errepikatzen dira bere aintzinean. Umeak arkailazari da, zango txikiak bermatzen ditu, urrat pare bat egin eta taloaren pare lugera terortzen da. Orduan negarrak dira aditzen, amaren hitz kontsolagarriak eta liburuaren hostoak inagosten dituen haizearen kanta arboletan. Pitzipatza aurreratzen den haugaren esku hartzen du amak. Libreda bat batean. Urras pare bat egiten du baratzeko belardian. Eroriko da, ez da eroriko? Ama gaztea txaloka ari da, pozik, ihesi doakion umearen atzetik lasterka. Badirudi ez duela sekulan harrapatuko. Goizoroz errepikatzen dira munduaren lehen urratsak.